Bai doilorra zarela, zergatik hildituzu zaurituta zeudelarik. Zutik egoteko ere ziren gauzata. Ez zaut inoiz ulertuko, nola izan aiteke horren motza eta tentela. Zergatik utzi dio soldadu horri ies egiten, ura baino indartsuagoa izanik, txikitu egin behar duen. Ederki erratu naukiri buruz, sekula ez aiz goigerlari haietakoa izatera helduko. Goigerlaria? Aurrerapen handiak egin badituk ere, ezingo duk Freezer sekula menperatu hilezkortasuna lortzen ez duan bitartean. Freezer ezagutuko bau, agian ezengoke eure indarra zain segur. Dakidana da indarra lortzeko gogor egin dudala lan. Benetan uste alduzuen aizela ari irabazteko gauza izango. Entzun ondo, haren aurka egitan burrukatu nahi baduk hago hiltzeko prest. Harena ala eta indarra guk pentsagen ezaken zer naiz gainetik zaudek. Lartxo ez alderitzo zu horri. Zeuk ikusi berri duzu burrukan, Goku nornairi jarkitzeko gai da. Bere arerioen erasoak atzera bota ditu, eta gero arnas erdi baten denak jota luze utzi ditu. Hori nahikoa dela uste baduk okerrago. Freezer mendera gaitza izateaz gainera, orain bere dragoi bolei esker hilezkor bilakatu zaiguk. Alferrik duk saiatzea, ezin diok irabazi, hobeduk Santararen gandik urrun ibili. Ez. Ez du sinesten Freezerrek bere guraria beteko zuenik. Hik zer dakik, ze froga daukak! Entzun, dragoi bole gurari bat betetzen dutenean, zenbait fenomeno gertatzen da. Dragoi santua agertu aurretik zerua ilundu egiten da. Eta orain arte argi-argi egon da. Oraindik ez da ezer gertatu beraz. Dragoi santua, zer duk hori? Guraria beteko bada zerbaitek agertu behar aldik ba! Jakina ba, Krillin zuzen da bilorretan. Freezerrek ez du horrelakorik jakingo. Zazpi dragoibolen jabe izatea nahikoa delakoan egongo da. Zer esaten ari zarete? Zer egin zitekek beraz? Oraindik aukera bat gelditzen zaigu gure guraria betetzeko. Bai, noski! Bada itxaropen bat. Krillin eta Gohan badaukagu gure lagun guztiak pizteko itxaropena. Itzel! Itzela bai, Gohan! Aupa! Satanera denak piztu! Jofi!